Emakumeen nazioarteko eguna da martxuan 8 eta mugimendu feministak fasismoaren aurka ausardia eta aliantza feministetarako deia indau bestiak beste arrasaten. Danadan gainontzeko herrixetan be mobilizazioak antolatu ditu lelo berdina oinarritzat hartuta. Belar artean, bakardadean, biluzik dantzan. Oinak bustirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Fasismoan gaia eta pixkat aliantza feministak azpimarratu nahi genitzuen horren aurrean ikusten dugulako alde batetik badago joiela joera bat gizartean non eskuina irabazten dabilen eta jarrera erreakzionarioak eta fasistak areagotzen dabitzen, eta beste alde batetik badagoelako bebai Europa mailan areagotzen handitzen dabilen jarrera belizista bat, eta ikusten genuen horren aurrean zapaldunak beti izango garela, beti moduan kolektibo zaurgarrixenak edo, tartean emakume trans eta boierak bebai, eta horren aurrean aliantza feministak jostia garrantzitsua dela. Erakusten duen aurpegiaren aurrean eskatzen diet, oiukatu zizar galduei, nire negar malko elkarnan dezatula lurra, nire arimarekin energia banaiz. Erkeria matxistakin hasita ikusten gabitz badala joera bat estana desagertu ondion eta forma berrisak hartzen dabilela gizartea aldatzen doinan enean, eta horren kontrako borrokan irmo jarraitzen dugula adierazi nahi geuen. Krisi ekosozialai dago kizonean, mukaezina da krisi ekosozial betian murgilduta gauzela, ego globala ustiatzen gabitz eta baliabide naturalez usten gabitz, eta gure privilegiotik edo gure ipar global honen kokapenetik garrantzitsua iruditzen jakun bebai ardurak hartzia eta azpimarratzia hau ematen dabilen zerbait dela. Azpimarratu nahi genuen mugimendu feminista antikoloniala eta antiarrasista beba dela, eta ez balen aipatzen genuen krisi honek guztia badabilela eragiten migrazio fluxu bat, eta horren aurrean ondion be vigente edo dauzen bai atzerritartasun legia zein migrazio politikak guztiz arrasistak diela, eta horrein kontra itxia be gure ardura dela. Gazte feministetatik aurten lema da antifasismoa feminista izango da edo ez da izango, eta bai gura izan du pikin bat azpimarraketia, bakigula dela momentu honetan badabilela fasismoaren indartze bat emuten, eta gisa da beti fasismo borrokatzeko formak izan diala oso maskulinoak, oso modu violentuan irakuak, eta ulerketan du feminismoak zehozerrekin baldin badau dala borroka antifasista, eta aurten guragen beriziki aldarrikatu hori, fasismoari burrukaiteko mekanismo nagusitako bat, edo tresna nagusitako bat da feminismoa, eta burruka feministak egin dauen autu bakoitza, zabaltzen dauen mezu bakoitza, eta formak dan.
Saiaketan gara proposamen ezberdinak egiten, ulerketan du bai gure mugarri nagusiak diala bai azaurako 25 eta martxoak 8, baina bueno, bai igual saiaketan gara hitzaldi ezberdinak planteaiken, jardunaldi ezberdinak, gero kanpora begirako jardunaz gain gure barruan saiaketan gara, talde kohesiorako ariketa ezberdinak egiten, formakuntzak, hori da, era askotako gauzak egiten du eta ulerketan du feminismoa egunetik egunera landu bidazo zer dela. Espazio libre, herri askea, zure modura, zu nahi duzun bezala, errespetua landuz bagoaz aurrera, harreman osasuntxoa generoen artean, ez nahi giroan edo taberran, den euskal kantak edo horren edo izaleak, gerri astindu, zauda gurean, guztiak batekin erasoen aurrean. Alarma morean zuten da, kaleetan barra, guztiok parrandan, geure gorputzak geurak dira, nahi bezain beste, egin zazu dantza. Ez beti da ez, jaietan ere. Manifestazioak eta elkarretaratziak ez dira izen alan dabe martxuan 8 bueltan asteburuan indako ekintza bakarrak izan bezain beste be antolatu dituelako. Esate baterako Lilabide emakumeen martxa. Gurean dugu aukera, gozatzeko inor mindu gabe. Hemen Marije eta itxasokin gare, kaso eta Marije, bigarren aldiz Lilabide emakumeen martxa, prest martxa honi ekiteko? Bai, ja aurten gainera ja ikesitxa eta nik uste dut ikiz oso ondo urten zeuen, aurten hobeto urtengo da, osea que printzipioz bai, prest gaude, bai. Gainera, nola betxe entrenamendu zaioak eta be, itxen egon zatez, nola antolatu ditxozu entrenamendu zaio horredanak eta? Bueno, entrenamenduak egin ditugu, aprobetxatuz sasoibidetik egiten ditugun irteerak, asteazken arratsaldetan eta ostegun goizetan. Eta azken bi astetan, saio horrek izan dira entrenamendurako. Hola, etorri zate prestatuta martxa honetara entrenamendu zaioak eta behin ditxozue? Bueno, ni ez nahi zeon entrenamendu zaiotan, baina bueno, espero dut problemaik ez eukitzi, Bai, gu entrenatu egea, baina hemen entrenatu gabe ere jendea asko ibiltzen da egunean zer, da orduan batek esan zian. Urkuluko buelta baina gutxio eta bai nahiko, orduan etorri. Kasu honetan 5 kilometroko ibilbidea egingo zue gaurkoan eta bukatzean omenalditxo bat be egingo dozue, ezta? Zer, zein omenduko dozue? Omenduko dugu Jorne Bergaretxe, bera 17 urtetan izan da auzo alkatea, eta sensibilidad oso berezia dauka. Orduan, berai esker guk ezautu ditugu, Arrasateko tellerian Uribarrin zegoena, zubiak, bere etxea, Gorostiza baserria, eta zenbait gauza beti jo izan dugunean bere gana, beti argitu digu, eta bere maitasuna eta gainera saiakera emakume bada izugarria, eta orduan pentsatu dugu aipamentxo bat egitea. Gaur, bai sasoibide eta bai Arrasate herriak ere, zor diogula. Eta bestia Iruneire Campos. Iruneire Campos ere beste emakume sortzailea, sormen izugarrikua, eta ari esker gurekin harremana handia beti eta beti laguntzeko prez edozeinekin. Eta eskatu genionean, zeizen jarriko dugu martxa honi, eta pentsauko dut, eta sortu zen Lilabide, orduan horrekin ere zorretan gaude.
Etxebizitza lanetarako komunitatea behar dugu, herritarrak behar ditugu eta zerbitzuak ere bai. Dendak isteko arriskuan, pediatra eta mediku zerbitzuak, banketxenak, posta zerbitzua, gauza asko doaz gainberan, olako herri txikietan, eta etxebizitza aukerarik ez badago, garraio publikorik ez badago, bizilagunak ez doaz ugaritzen, ez da? Nolabait biztanleria bera doa eta horrek ondorioak ditu. Eta askotan ondorioik gainera emakumeek bereziki bizi ditugu. Organizadas verás a las hijas del agua, entre sombras y lunas, su poder. Oso eskertutagaz, azkenien guretzako ohore bat da, azkenien gure herrixen sari hau jasotzea. Eta politxa, azkenien emakume kirolariei bebai ikusgarritasuna emutia bebai oso garrantzitsua da. Gure helburu nagusiena da Espainiako txapelketara klasifikatzea, gaz pertsona asko eta gure helburu nagusiena da hori, Espainiako txapelketara parte hartzea. Con una enredadera que te atrapa que no quieras, cumbia reggaetón, autobús y carretera. Con una enredadera que te atrapa que no quieras, seguimos salvajes, rompiendo barreras. Siguiendo los pasos que otras andaron, codo con codo y micrófono en mano, abriendo caminos, tejiendo alegrías, con fuerza, con power. Siguiendo los pasos que otras andaron, codo con codo y micrófono en mano, abriendo caminos, tejiendo alegrías, con fuerza, con power, con todo el descaro. Pelote txirolaia urte batzu dira, eta berriro etorri jat lehengo oroitzapenak, onak eta esan onak eta oso onak, ganetik, eta ikustia gero jente guztia zure inguruen, oso posi, oso posi. Kuadriako eta Aldiberia lekusinan leirek bota itzalditxua, asko guztago jat, asko aiago jat. Segitza, ibilbidea indoten hainbot, izen da inguruen eukiote jenteatik, gurasua, kanaiak, eta horrein erakusle izan da bera. Plazaretara ditu bere aldarrikapenak, kasu honetan hemen, Arrasaten matxismoaren aurrean emakume langileok borrokara lelopian. Martxoak sortzea, pentsatzen jaku dela egun garrantzitsua berriro berrartzeko historikoki martxoa sortzeak berak egunak euki dauen kutsu iraultzaile hori. Azken finien bagabitze olako olatu reakzionario bat bizitzen, olako krisi global masibo baten barruen, eta orduan erabaki ditugu ekartia lau ideia nagusi orokor. Alde batetik izango zen pixkat, komenta dutena ideia reakzionario eta baztertzaileen aurkako ideia ekartia plazara. Gero, indarkeria matxista ukatzen dauen ideien aurkako tasun hori bebai azaltzea, badabielako gazteen artean, eta esain gazteen artean olako ukapen bat ematen termino horiei. Hirugarrenik bebai, guztoko jakuna aipatzea, zelan emakumeok sexu objektu biakatzen gaituen industria kulturalan aurkako aldarrixak ekartia plazara, geroz eta asimila bau daukegulako geuke gorputzen sexualizazio horrek, eta gero azkenik pixkat emakume langileon lan baldintza prekarioen eta sektore feminizauen lan baldintza prekarioen aurka aldarriak aterateko eguna proposa dela pentsau jaku. Martxoaren 8 emakume mundu martxaren 6. ekintzarekin batera etorri da aurten eta Debagoieneko lehen ekintza Bergaran egin dute. Gerra eta kapitalismoa jarri dituzte jopuntuan, herrien subiranotasunaren eta bizitza duinen alde. Bideak doinuak daramatzagu kolkoan,
ilargi berriak laguntzaren ondoan. Emakume mundu martxa dela 25 urte sortu zen, aurten izango da 6. ekintza internazionalengo dana, eta bakizu transnazionalen kontra, autodeterminazio eskubideen alde, eta lurraren defentsan bai, bizitza duinen alde. Badakigu herrialde askotan egoera oso gogorra bizi diela, eta horregatik adibidez 6. ekintza internazionala Sahara herrixan hasiko da, 50 urte dielako bertan okupazio marrokiarra dagoela, eta erresistentzia bezala, violentzia izugarri bat jasaten delako, leku hori aukeratu da. Bizitza duin bat han behar dalako. Dauzko gure agendetan egun ezberdinak markauta. Ez bat adibidez, martxoak 30ean herri palestinarren eguna da, eta badauko gude bagoienan hemen zerbait antolatzeko asmoa, eta gero apirilean 24 maiatza batera ez banago auker bai, transnazionalen aurkako jardunaldi batzuk, topaketa batzuk, zerbait antolatuko da, azkenean justu hori da Rana plazako eguna, gertatu zana masakre hori, eta uste dugu garrantzitsua dela gauza jo bai gogoratzea. Mundu martxak ematen duzkun aukera da hori, herriz-herriko talde feministak elkartzea, saretzea eta gauza ezberdinen alde burruka betxa, eta horri dauka politxa. Azkenean, maila lokaleko gauza, baina gero mundu mailako bai aldarrikatzeko aukera emate duzkula eta saria da laguretzat. Ilargi